escapatu izango naiz 1000 hilabete, San Ignazioko biztanli ustu etxetetik ataren izan genuen egune, eta gaur rentzareko hau kondokaro bizkatetxeko balantzilo arte zuken duen, eta udal modun, horre San Ignazion sortu zen gestora bat, eta gestora horreaz batzen gaz aztin bibida, arlo soziala eta arlo teknik. Onarte izan da horrek izan dit hori, udalatzakaren informazioa gai helarazteko. Udaletik, amendik aurre nahi duen, elkar trukatzeko, zatek hauen kezek eta hori, bertan elkartasuneko bai bat ere. Eta ondarroko dala zelan dan, kalteto zuzena bai, zorrak hauz, sei bat lonja San Ignazioko hor, orduan geu, batzarreta junginan, eta gestorako parte ingazde bai, hasierako asesoramentu eta abogado hartzeko ikusten duela bai, udalan aldetik eta etxaman aldetik egiako presioaz, eurak bai eraraz ezkonela, eurak prozedentik adilo gura dela. Baina ikusten dugu oso geldikune, emaitzak ez dira gu nahi moduko, eta bai eskatzen oztaro etxindu hemen, hori agintzeko bakartetik aldari eta dilen etxe batzutan honan etxetan dugu. Alan dabe, itxarra deialdi setxetzau, etxe bizitzak alokabide biztutan jarteko, ze ikusten dugu dago ez da nahi beste etxe bizitzak. Udalan aldetik egin jo iezinen agentzizeta jun, salgai da zen etxe bizitzan jauikin harremanetan jarri, bebai eskatzen alokabide jarteko. Eta bebai gutune bisalditzau, mezenez eskatzen etxe gutzak alokabide eskutan jarteko. Urrengoko egunetan jarri ginen ondarroko ertzainetxeaz kontaktun, eta batzar bat egin duen, eta bertan batzaren duk eskatu bentzan, zaintza hori mantentzeko edo inkluso refortzateko. Handa guztiz be, Estefania bisaldu bentzan, karta bat esanez, zaintza hori, San Ignacio kalin, guztutela bitxartin, zaintza hori mantentzeko inkluso refortzateko. Gero eba izan, Bizkai busaz jarri ginen kontatu, zeka berretxaren kezka handi bat da, kaminazpi gatuela, izlat ez egun, berretxaren kezki izan, ez daukenela autobusea, Bizkaiko estazioetan hartzeko ginen, ikutasin gire, izkun planteamentu bat, markezina bat ipintxeko, errentesako hor, ukerri busaz bidiratu genuen hori, eta nun esatezko, ez da labiable hori. Zerbak etxezko proposamen bat, hori proposamena etxen saiatzen gaz, eta nizazko ez da labiable. Orduan, herri busaz gabiz, aurtegisak modaten, jenti, mesonana edo portuko gertorrizeta ariateko, ez da errezaz, herri busebe, topindari. Eta pertomikoaz alokabietan dalian jo, leko baten dana horien, kamialdeko hori konpontzeko. Hor, eretxarantzak orduke gizela amaretatik ordu biseta, baina alanda guztiz be, telefono zenbaki bat bada, zitxaketa hartzeko, eta telefono zenbaki zela, behatzi lau, 6 bat bi, behatzi zazpi, zazpi behatzi. Gero bai izan, esko jaldaritzan bitxartez, kaltetuntzako hasierako behartasunak eta jendi beste etxe bizita junbel izan danez, tiro laguntza bat onartu zen, ondarroko plenu egin du nilan eta sortzizan, eta hor oinarrizak onartu gendu zen, oinarrizak da udaleko web horrexen. Gero egunetik egunea bebai zenbakisak aldatzen di, eta bebai bat zenbakisak izatiola, baina zinatute ziur hogei laz. Gero zei asignata jango litzakean, eta gero hortik daz beste etxe bizitza familia batzuk ez da benak eskatu, edo beharra oso txikixe dakarretak eta prioridadin estazionako balelako lehentasunin, orduan gitxe gana bera kalkulatunak 50 bat, familia da zela 8 momentun,
barru nahiko baleuke etxi, ez dakarren etxi. Bai, 47, 50 kalkulatu dut. Eta horretxik diolan datu, pasan azkin alotakinaz batzartukatu. Gaur batzartu nahi datu, ez izan dut horrek zehatzakutarri, gero estaben gari batikoa, eta bai, gutxi gara bera horrek izan dutxateko gehi zinata, 6 zinateko, azignata da zinak, eta ja ezkontzien geholan etxetasun eta inkulin nartun behar, bada zer ez dut gehi bat egon hori, baina beti behar, herritxarrak eskatzen da behenara, herrixan etxiko beti. Horrez ezaten da herritxik kanpoa, ez da igual zenbaki saldatu txenda, zeurak azignata dakarre inguruko herrixetan, nahi kontabilizatzen da beholan. Gero ez ezko hartzen da nuen, haustabe, orduan momentu bat hau. Herritxarran sineguna, modun behar, sineguna handixe da bai. Gaur festinek, bizkorra goletxak ez da. Batez behar lukabideko gauzak, zero beti izan ja. Eta nire iztuztu etxe bizien mona, guk bai emontze horren genoten da ezin egona, o bate emontze ez da ezin gautxin, da jakinde etxe bizitzak emoteko, badazela, gero bai horren asura, horrek etxe bizitza guztik emoten dizenin, beste zen hasi baten gatuko bazela, guk behin da berezin dugu, eixe herritxarrak eta inguruko